Kultura mailen elkartu geha herriko kultura taldetako ordezkariak eta baita kultura mailan eragileak izan diren norbanakoak ere. Eta hasierako bilera horietan egin izan duguna izan da elkar ezagutu eta egiten duguna pixkat guztion artean partekatu. Ze izan ere urretxun ekitaldi asko egiten dira kultura mailan, baina ikusi duguna izan da bakoitzak gure ekitaldiak antolatzen ditugula. Eta azkenean, talde bakoitzak behar batzuk dauzka, beste indargune batzuk ere, eta ikusi dugu askotan ez ditugula aprobetxatzen beste taldeek dauzketen baliabideak, dauzketen ezagutzak, taldeen artean ez ditugu partekatzen, eta gelditzen geha betiko emanaldiekin edo betiko ekintzak antolatzearekin. Paraleloki, Zumarragako musika taldeekin ere eta musika eragileekin elkartu gara, eta bileretan hitz egin duguna ere hildo beretik junda, eta azkenean ondorio berdin batera iritsi gara. Bakoitzak lan egiten dugula gure esparruan, eta albokoak egiten duna ezagutu bai, baina ez dugula aprobetxatzen, ez? Orduan, panorama hortan, edo egoera horren aurrean, ikusi da edo ondorioztatu dugu, talde guztiak elkarrekin emanaldi bat egitea posible izango balitz, elkarren arteko ezagutza eta indargune hori aprobetxatu izango genukela. Eta 2013-rako gure asmoa da ekitaldi hori pixkat, ekitaldi horri itxura ematea eta pixkat bideratzea zer izan daitekeen ikusi.